lehen munduan zehar ibili gara atxotxikoekin. Orain, etxean gogoratzeko garaia iritsi zaigu. Arrazoi duzu, askotan kanpora begiratzen gara, eta etxeko ez hazten gara. Eta hori ez da posible. Hirugarren mailakoek gure zorionera maitera eramango gaituzte. Bertako dantza batzuk ari digute bertaratu. Hain zuzen ere, Zuberako Kardia. Aurrera da, hirugarren mailakoa.